Egunon Lourdes, zer moduz zaude? Mikel, ongi eta zu. Ze gogoan akan Iruñera etortzea eta zurekin hitz egiteko, kontatuko aldiatzu zure historia pixka bat. Etorriko zeunea? Bai, noski. Nola da hemengo historia? Kontatu pixka bat. Hemengo historia da, Aura eta Beatriz eran nagusiak. Eta Fernando zen, berare eramaten zituztenak, gurinak eta irinak eta gauz guzti horiek, eta berak esan zioten, utzi behar zuela den da, edade zeuketen. Zuek hartu zenuten? Bai, aizpakin. Aizpakin? Bai. Lourdes, eta zemat urte dara mazoia hemen? 23 edo horrela, bai. Normalen galdetzen du Lourdes, leku bakoitzan zer den horrela zerbait berezitasuna. Nik badakit hemen garrotikoak direla. Pablo eta hauek hasi altzinen garrotikoak eta egiten, edo zuek gero hasi zineten, edo nola da? Egiten bazekien, baina ez zuten beraiek egiten. Orduan, zuek hartu eta zuek hasi zineten garrotikoak egiten? Bai, baina berak erakutsi zian bai, ojalre egiten, eta bueno. Niri gustatuko litzaidak ikustea nola egiten dituzuen. Behituzu saia dagoen, Lourdes. Bai. Guen hementxe dago jalrea. Eta orain bete, egin behar dugu. Eta zuk esan duzun bezala, dena eskuz. Dena eskuz. Venga, nahi duzuna, venga, hasi. Lana erra daka eskuz, Eta behin mangakin txokolatea. Eta orain itxi. Bai, orain itxi. Nahizu nik laguntzea? Bai. Horrela da? Horrela eta gero buelta honera, ez? Bai. Begira, horrela. Nik lagunduko izut irekitzen. Ni oituta nagoen tanta, venga, kontu zerregabe. Bai. Erki. Eta Aze itxura dakan. Ezkurratar eta goizuetar batek egindako garrotiko. Garrotikoak. Hau garezkio saldu, Nik orain Lourdes, batzuk kanporateako ditut, ea Iruñeko jendek zer esaten duen. Eutxi horreri eta ongi segi, ez galdu zure humorea, Gora ezkurra eta gora goizuta. Pastas Beatrizek lortu du nire kalitatezko seilua. Gora Lourdes! Beatrizeko garrotikoak, oso onak. De garroticos, it's very good. Garroticos. República Checa. República Checa, it's very beautiful República Checa. Cuidao, io oso azkarri ikusten dit, Egunon, zer mauz zaudete? Egunon. Aizu, hementxe ikusten zaitut Beatrizen, zer osi behar dituzu, gorde ingo Pues garrotikoak. Garrotikoak, aizu, baino zenbat jende etortzen da honea, ez da? Kristona. Bai, que txoio, begira. Zuek nongo zeate, ba? Ni Donostikoa naiz. Ni zu Donostikoa eta bera? Almediakoa. David Bisbal! Buleria! Garrotiko hauek euskaldunak dira gaina. Tenditu egiten zaituztete euskaraz. Do you know what is? No. Hau, lehendabiziko zabaldak izu zer den hau? Hala garrotikoak. Beatrizeko garrotikoa. Garrotiko de Beatriz. Garrotes. Hoi da. Garrotikos. Bai, garrotikoak. Denok dakite zer diren garrotikoak. Direlako Euskal Herriko horenak. Askotan jaten aldituzu, Bai. Eskari edo afari bat berezia, Postrea. Ateatzen garenean beti eramaten ditugu. Beti? Zergatik dira hain famatuak? txokolateagatik edo... Txokolate beltza. Beltza baita ere. Txuria. Hartu bai, venga, orain bai. Ni txuria. Zuk txuria oso ongi, suerte izan duzu. Nik beltza. Venga, beltza. Goxuak aldaude. Oso, no? It's delicious. Delicious? Sweet. A little bit bitter. Ok, dena ulertu dut. Erra, ez da. Kontu ze bira txokolatea. Baduzu anekdotaren mato zerbait kontatzeko honekin? Kontatu, mesedez. Urte oro erosten genuen urtebetetxean alaba txikiena. Hau beti egiten duzue? Bai, sagrado. Oso ongi. Agertu zen etxean olako kutxa bat, eta jan genuen, eta gero agertu zen seme batek esateko. Aizu, non dago kutxa hori? Gure lagun baten nobiarentzako zela. Enkargatu egin zien eramateko neskari, eta bitartean gu jan genituen. Beatrizeko garrotikoak. Kristonak. Iruñan badakigu oso ezagunak direla garrotikoak, baina baita ere, San Ferminak! Gora San Fermin! Gora Beatriz!